batzik komentatzen, Josebak komentatu duen moduan, Jorge Aldekoak hemen gaur izatea, inigoren familien txako idean garria sortatzen zaigu, zaskenean Jorge Aldekoak inigoren eleiketan esku izan zuen, ardure izan zuen, iragana du eta bera gaur hemen izatea torkizuneko prebentzioak eta itxegiteko, uste dugu guretzeko idean garria da, eta bera orain ardura dauka eta eskua dauka inigoren kasua argitzeko. Komentatzea ere, hainbat lekuko eta testigantza eman direla inigoren kasuan, eta ertzain bat bera ere, zedula kasuan argirik bota, eta Jorge Aldekoak hor esku dauka ere, eta bai esko jarlaritza argia emateko kasuari. Baita ere, komentatzea lau urte pasatu direla inigoren kasuarekin, instrukzioan, laizter bukatu behar dela, ikusten dugu artxibatzeko arriskua dagoela, eta ez dira onargarria, kasu honetan, zantzuak ikusten ditugula epaiketa eta ardurak izan direla, eta zantzuak daudela epaiketara, eta ardurak argitzeko argudioak daudela, eta ez dugula onartuko artxibatzea kasua. En Herdero, después de que es la última vez.